Ongi etorri jaun Andreok eta ez zaretenok Maketo Irratiko saio berri batera! Berriz ere hemen gauz, fucking mangamore jaun Andreok. Dagoen frisi. Frisi frose. Nago kentzen da frisia. Dago botoi bat era frisi. Freeze, ez, baina ahora apuntatu, besta alderan. Ah, vale, uste den pantean zara. Let's go! Hasiko gara! Bueno, berriz ere, azteko, ez nuen espero aurten, egia zanda, berriz ere mangamorek gu kontuan izatea. No, porque gainera egin dugu como subida de nivel, o sea, pasan urtean egin duen gure itzaldia igande batean, eta aurten Alex Birekin egin dugu itzaldia! Alexi, gure baina ez dira zurpatu dago, jaren minerko zue, ezin da beto, berak eskala daki baina, ez dozan naiz, bera, de familia hori gauza komplikatu da, baina, bueno, etortzekotan etorriko lutzateke. Bueno, sin más, aurten berriz ere errepikatu ditugu gonbidatu batzuk. De hecho, biak errepikatu ditugu. Berriz ere dugu gurekin batera Spiderman! Aurkezu, Spiderman, no? Bueno, Artur, nahi duzu mikrofona goteko erosa. Euskal pilotari dugu. Itxin. Bai, bota, Oskar, No sale, Spiderman, tío. Zari esaten da, Gipuzkoarra, Ander nahi. Eta... Ikusi dezakezunez ez dugu lander gurekin batera, horregatik bainen digu iputxi bat, bi iputxi egotea gurekin batera. Bigarrena gerorako. Eta aurten... Nor zara Spiderman de? Ander, baina eta zer egiten duzu? Kaixo. Zure buru hor? Hostia! Bueno, Instagramen bideoak egiten ditut. Vale, oso ondo. Bai. Guapo da biak kinta zer egiten duzu. Bai. Eta gutxi bat errogu egin egotiak bikoiztekin egon mozara, ez da? Espero dugu. Seguro ikuste hor. Egon dara sebenza con su gremio, literalmente. Claro. Oso txiginak gana behi. Oso txiginak, ez dugu aukera askorik eduki haiekin hitz egiteko, baina saiatu horra. Urrengo elkarrizketan Maketo Irratiko, igual. Gaur egondako 10 bikoizleak Bilborroken sartzea. Baina Bilborrok ez digute uste Bilborrok. Baina gatzarrutu nago Bilborrok. Oso bai. Bilborrok, oza, beti ditzen Bilborrok bombardatu! Presuntamente esan akordo. Vale, eta bai, aurten, pasan urtean Marieta izan genuen gurekin, eta aurten transicionatu berri duen Julen dugu gurekin, txalora! Den lehina botarik. Barkate, ya da, miedo! Bai, placer bat, hirugarren aldiz ja Maketo Irratia, laugarrena. Lehenengoa Luffyren bikoizailearekin, nola esaten da? Bikoizlearekin. A ber, teorian, uste euskaltzeniak solik bikoiz... Hostia, bikoizlari. Ez que ez dakit onartua dagoena den bikoizlari edo bikoiztaile. Bikoiztailearekin Actor. egon nintzen One Pieceko esperto bezala. Eta urrengoa Grapen patrozinioa lortu genuen Martinak eta nik. Grape mostro berenarekin egon ginean. Eta azkenik zuzenean egin genuen sesio batean egon nintzen. Eta hori laugarren aldiz ja Maketoko lau aldiz egon naiz. Eta egun honetan etorri naiz gonbidatu bezala. A ver... Zer gertatzen ari da? Koita, eske... Gustatuko ditzaidake orain egingo dudana egin bainoren ematen un poco de pretexto, vale? Gaur, irten ez lanetik. Irten ez goizeko
Amarrak gutxitan, 20 minutu sartu ditut de horas extra eta zidat ordainduko. Ez dizkiat ordainduko. Gero, ez naiz etxera, deitu diot Martini eta esan diot Martini ez jarri altaboza. Eta jarri altaboza. Julenekin zegoelako. Eta zen ere, kendu altaboza, esango dizudalako gauza konfidenzial bat. Hau zen gauza konfidenziala, gara, Julen? Ezen zure inguruan txartitze egiteko. Oida. Gu esan hau, abizatu zidaten duela 3 hilabete gara. Gu ez gara el hormiguero, ez garelako fasistak. Bombardatu hormigueroa! Ole! Baina, hemen dekogu ohitura antzekoa dela 3 aldiz etortzekotan pertsona bat makete irratira opari berezi bat ematen diogula. Guk eskuz egina oveja latza 100%. Julen zorionak zure txapelagatik! Maketo txapela, ole! Maketo txapela. Oso ondo, ez de pilla moztu denengatik. Bueno, jarraituko den dire aurrera urte honetan natorrela gonbidatu bezala ze urte hau nahiko mugitua izan da. Orain youtuberra nahi. Youtuber de éxito. Ez da broma. No, baina benetan, ez? Ingo ez promo pixka bat, ze aurreko urtean hasi nintzen youtuber, ze niri asko gustatzen zait hau ikusten entzunezkoa eta YouTube eta holakoak. Eta Julio Ensalada kanala egin eta bigarren bideoak, orain txortan dazka, como 400.000 bisita. Eta alpidetu hemen ikusten. Eta pixka egiten duena da, bideoekoak eta psikologia kombinatu eta egiten ditut. Alesbik mentzionatu dituen YouTubeko bideoiek diala ordu bat analizatzen no sé qué mierda bideoko batena super espezifikoa ordu bat irauten, horrelako bideoak egiten ditut. Egia da duela zenbat hilabete? 4 hilabete. Baina bueno, urtea amaitu baino lehen beste bi bideo igoko ditut eta hauek pila bat iraun dute egiten Totxoak dira. Gure bigarren proiektua Martinak itaka dala puntekezita. Puntekezisa... Bueno, hau guztia gazteleraz da, barka ikusue, hau oso txatu dut. Gure gustatzen guztia, euskara zeitea, baina gero azaleko dugu, gero horri buruz zen dugu. Vale, espero dut analizatu. La puntekeziz da gure unibertsitateko Tanto jarri da. Dekin, vale. Jo, es que, ahí va. Dios mío, la puntequiz. Unibertsitateko klasikoekin egin genuen azan irakurri Biblia osoa eta klub de lectura moduko bat egin honekin. Orduan, hasi ginen normal, bideo baten ezako eta ez genuen ez derrigoko, baina konturatu ginen, nahiko barregarria zala, igual klip batzuk ateratzea eta igotzea. Eta junginan igotzen, eta batean Instagramen jende pila ari zen eskatzen podcast osoak igotzea. Orduan, duela 3 aste hasi nintzen podcast guztiak igotzen, Julio Ensalada egongo da bideo supertotxo bat hau guztia azaltzen eta gure resumenekin. Eta hemen dakazute, bigarren proiektu hau, norbaitek ikusi nahi badu erlijioz ez da ideiarik duen 6 pertsona erlijiari buruz hitz egiten, Bibliari buruz, Biblia gaina hasi ginen Antiguo Testamentuarekin dala dena judutarrak eta olakoak eta haien ohiturak eta hola analizatuz eta gure interpretazio espezifikoak eginez diala nahiko agian, deitxo bat, etorriko zaigu abokatu kristauetatik, esan ez beste iresista. Baina esperientzia bat. Eta gomakete erratia, Euskal Podcast gaztea eta hogerena. No, literalmente hogerena. Sari bat irazi. Euskal Podcasta. No, gara, Esan lehenak zer da. Lehenak zer. Gara. Euskal Herriko lehenengo Euskal Podcasta. Ez dekot probarik
Zenbaki gehienak dituena ez, baina podcast ezagunea, baina askoz lehenago hasi zinaten. Guri ez digute programa bat eman ITV, baina eman digute saioa mangagore! Vale, eta gaur, hitz egingo dut Rao. Venga, hitz egin. Mikrofoni gabe, es que me raya, creo que me raya. Entzungo da ondo. Ez entzuko, Ah, mira, sí. Ahí, claro, ya. Vale, perfecto. Seri buruz hitz egingo dugu azkenin, zutik honek. No, urrundu gehiago, mesedes. A ver, seri buruz hitz egingo dugu. Esa. Vale, gaurko podcast honetako gaia. Ez dekogu gairik, me da. Bai, gai bat eman dut. A ver, bueno, en sí da como Euskal Eduki Sortzailea. Eta hau da, Euskal Eduki Sortzaileen erreflexu oso ona. Nork etorrek ikustera? Gure laguna? Beste lagun bat? Eta bi pertsona. No, esan gara hau, lehenik eta behin, hashtag publi, ez da publi. Ez da publi, No, benetan, badau benetan en plan mínimo interés de Euskal Sortzailea, gero urbildu nigana, dekodala QR bat, eta QR horretan ditut batuta ia Euskal Herriko Euskal Sortzaile guztia. Arkapuzok egin zuen QR hori eta jendean artean banatu zuen. Ordan, simaz, zuek jakiteko bai dagoela Euskal Sortzaileen komunitate txiki bat, gu gara horren parte. Eta baien artean dekogu, Spiermander B partatzen duela. Eta Julio Ensalada bagian etorkizun urbil batean. Ustailen txara, que buena. Ustailen txara da oso. No, ensalada que no se ha comido. Nada, referencia sencilla. No. Komentatu ezaket. Eman Mercedes, esan da oso. Ez que acabo denbora pilo bat, komentatu nahi dut. Eskerrik asko Martín. Joan gara bazkaltzera, leku batera. Eta utzi digute eskatzen nahi dugun guztia. Eta segara, tukutun. Eta eskatu dugu, pum, katxopo. Olako katxopo bat, bale? Ez katxopo ikara. Baina katxopo benik ez genekien ze tamainokoa zen. Eta Julenek dio, por favor, cuando podéis pedir una ensalada. Era ni Julen, pasatzen ari. Bai. Maian gaude, esaten die. Ondo dago kantitatea eta esaten diate. Bueno, aurrek urtean gutxi izan zen eta esaten die. Entxalada bat eskatzen dugu? Venga, ba! Bueno. Esaten dio, entxalada bat mesedez, eta esaten dit. Vale, majo. Gero, etortzen da el pedazo katxoko gu, en plan, beldurtuta de hau ezingo dugu jan, eta gero entxalada bat dago. Eta esaten digu kamarera, nahi duzuen entxalada kantxeratu. Eta Julenek dio, a ver, ez basaria ez egiten entxalada, se agradecería. Siempre es una cachopoa. Izan un poco el plato 111. Baina, bueno, no este es deep reference. Orain be, Martín. Baina, gaur, hain gai zabara dugunez, gaur Euskal Sortzaile buruz hitz egingo dugu, guk Euskal Sortzaile gara, Euskal egingo dugu, eta orduan, edo zerri buruz hitz egingo dugu, eta hainbat gauza prestatuta dauzkagu. Argazkia, gozona, ikusten zen fonda, eta ez aproben publiko osoa, eskerrik asko. No, ez gainera gauz galtzen publiko. Erra da, bizita. Orduan, gaur zein buruz hitz egingo dugu. Spiermander renatola ekin hasiko gara. Ez! Geroak! Lehenengo galdera, Spiermander reinik ez dagoenez prestatuta. Julen elkarrizketatzen hasiko gara. Eta, genuen galdera, Julen, gaztera zigotze dituzu edukia, baina
Euskaraz, zergatik ez. Bale, jo. Nik euskararekin ez dut oso erlazio... Segi. Zerbait ateako da bortika. Bale, nik euskararekin ez dut beti erlazio oso ona izan. Feliz. Eta egia da, hori txikitan eta hola, ez dala nire ama hizkuntza izan, bai eskolan eta hola, bai euskera ditzen genula, baina ez nion maitasuna euskerari. Eta egia da, justo hartu dio dela maitasun pila bat euskerari, aurrek urtean. Aurrek urtean? Bai. Zeratik justo. Hasi behar nintzen, nago beti pentsatzen kanpora jun, hemen gehatu, no seke, eta hasi behar nintzen hemen lanea, umeekin eta hola, eta orduan esan nuen. Euskaraz hitz egin behar dut izan gehiago eta berreskuperatu behar dut ni euskalduna. Zen nire ustez, bakagu hizkuntzarekin lotura bat, non hizkuntza bat dean hitz egiten dezunean pertsona bat zea eta beste hizkuntza bat erabiltzen dezunean ia beste pertsona bat bilakatzen zehala. Adibidez, hori, euskararekin nola eskolan ikasten dugun, askotan dakagu euskara oso formala edo gauza horietara eramaten gaituena eta hola. Eta orduan, ni nahi nun berriz konektatu euskara honekin, baina nire izana bilatu hor, nire pizka grazia egitea eta hola. Eta justo udara honetan super ondo pasatzen eta euskaraz egin dut lanean eta hola. Gara udaleku batean, Bai, udalekutan eta hola, diputazioakin, eta super ondo pasatzen eta euskaraz egiten eta ez nintzen kapaza ikusten euskaraz ondo pasatzeko leno, baina udara honetan bai konektatu dut. Orduan, horregatik hasi nintzen gauza gazteraz egiten baita ere, hori tipiko zenbaki gehiago izango dituzulako eta hola. Baina egia da, justo naiz eta nire gauza gazteraz egin, ez naiz hain feka izango beste sortzaile batzuk bezala euskadikoak dira gara. Bombardeatu Ibai Llanos. Bombardeatu Ibai Llanos. Let's go! Bombardeatu Goi! Euskaraz, jende pila bat hemengoa dana eta gero juten dala eta ez dura euskal flipen. Baina, nik adibidez Doraemonen introa minimo bat badakit eta euskara maite dut. Egunerokoan euskaraz egiten dut. Egia da justo, orain kanalan audientzia ez dakita euskaraz, baina referentzia asko sartzen eta igual egun batean bai hasiko naizela euskaraz gehiago. Erraza da euskara audientzia lortzea, hasi TikTokak egiten de ¿cómo se dice luna en euskera? En euskera no decimos luna, no decimos luna. Decimos ilargira. Eta ya dituzu, ya está. Euskaldun guztiak zure hanketan. Bai. Ez dakit nola den. Plan, itxuten zer. Egia da justo ikusi nuela aurreko urtean bideo bat esaten zuela orain dela momenturik onena interneten kontenidua egiteko. Justo juten dela esaten denaren kontrako aluntz. Baina egia esaten duelako nahi dezun gauza guztitatik nitxo bat dago eta audientzia bat dago horren atzean eta ikusiko zaituzte. Eta euskarak ere hori dauka. Orduan, zuk euskaraz egin dezakezu interneten eta nitxo bat egongo da eta audientzia bat edukiko ezu eta jendean maitatu. No, baina es que literalmente badago, o sea, de hecho pasan urtean eman genuen hemen saioan edo speechean bukatu genuen edo intzi genuen saioa esanez literalmente gonbidatu gaituztela guri ona saio bat emoteko gu ez gara inon. Eta hemen gau saio bat emoten. Ez, askerrik asko gonbitagatik, niri gustatzen zaipio bat olako gauzetara etortza, baina gu baino jende famatuagoa aurkitza ez dala oso zaila. Orduan... Eta son asko sobrados, kaltenak hitz egiteko eta urte egin. Egu jarri bat dugu, zuko surfesen gameplay bat ikusten bezala, hainbat pertsona hemen gozela, hori begira eta guri entzuten. Eta honera, hori funtzionatu du, egia da, untza da. Baina bai, animatzen zaituzte. Arreta bombardeatu. Ez dintzen bombardeatu, konkiratu gauza barriak. Hori ez, kortatzen zaidala zu. No, baina bari, ofizialki
gonbidatzen zaituztegu euskaraz sortzera. Aspertzen bazari eta nahi baduzu egigo, jo que se, Instagram story bat, igo euskaraz, listo. Bai, nahi ez dutena igo eta pixka konstantziarekin eta zuen lagunekin podcast bat eginez, Mangamoren igual gonbidatzen zaituzte eta bero katxoko bat jandezakezute. Bueno, Euskadi Irratiko, nola da, ordutegia norbaitek bete behar du. Apuntatu zaitezte euskaraz sortzera. Esa es tema. Aztu egiten esan arrena, baina... bai, ez duen zer. Vale. Bueno, pasaden urtean, usteet, esan hon gauza bakarra izan zala, nik Bob Esponja ikusteet, nire aitarekin, eta gogoko dut, orduan, bueno, saiatuko naiz gaur gehiago egiten. Aurkezpen bat prestatuet, PowerPoint bat. Ero egin duet, beraz, minimo... Bera duzu nahi, Ez. Vale. Minimo momentutxo bat eukiko ez du, da. Vale, orduan. Egia da, publiko bizkal gehiago dauzkagula, gure Spiderman dekagunen ingredienteko guztia. Vale, dekogu rollo plan bat. Baina, Jeizta publikoaren bila, baina publikoa dekogunez... No, es que... A ver, Baina, leheno ikusi dugu eta uste, claro, behaekin dutena izan da, galderak haien artean egitea da, baina jendeak ez die galderarik egin. Eta leheno komentatu zigu Spidermanerrek galdera batzuk egiten ez zitula. nik egiko ditut Spiderman. Hoi, gezurra da. Ez duzue nola forogatu, ez bai. Bueno, a ver. Baina, haiek haien egin dute. Horain ezin daude, ez bakate kontrol. Pero kaixua, ez dute nahi. Ez nahi ikusten... Ez dakit. Aurrien hartzen dugu eta jagutan nahi dugu. A ver, hasiko gara. Vale. Hemengo nork ikusi du dragoi bola. Super. Se lo he inventado. Yo no he dicho nada. Osori, el capítulo bat egin duen. Vale, galderen artean... Manga noski. Hombre, eta gehiago, eta bi eskoak altutu behar dituzu mangarekin. Katxiz ez dekot koberturarik, orduan ez dekot gidoia eskura. Bai, por primera vez genuen gidoi bat, baina galderen artean. Hasiko gara, bueno, gustatuko ditxeak egitea como galderak publikoari eta gero ya... Eta ni urbiltzen nazi mikrofonarekin anortzen hartu nahi duen. Vale, galderen artean joan Andreok, hasiko gara, Euskal eduki sorkuntzaren inguruan, bueno, Euskararen inguruan gauzitze egitea. Orduan, zuen ustez, altxatu eskua erantzuna badakizu. Anime edo mangako pertsonai bat euskalduna izan beharko balitz, zuen ustez nor da rollo euskaldunena? Tipo, euskal representatzaia anime munduan. Anime munduan. Nau zizena? Bota, hartu mikrofonoa. Uste du, Vegeta? Baina justifika la respuesta. Edo Mr. Satan, personaia. Eta Vegeta ze euskal gitzen konduke. El goiban. Vegeta agresivitate eta ere bai noblezia dela du. Porque hace poco todos los que estaban en el País Vasco eran nobles. Más que nada. ¿Eran? Eso te lo he chupacado. Noble actividad. Bai, dira gutxi, familia euskaldun gutxien ez ziren hidalgoa. Es que no zizkigu de forra, qué fuerte. No, flipante. Eta Mr. Satan, dauka estereotipo apariencia... Dauka flequillo moztuta, ¿no? Ez bakar flequillo, bai, barba, que somos estatus, carisma, etc. Galdera bestarik bat, Mr. Satan zure uste zer dama, Ernai edo GKS? Ernai edo GKS? Ez dakit badakizu.
Ez dira como bien mugimendu politiko dira. Nik ikusten diot PNV-koa. Bueno, eskerrik asko. Hortik atxera. Ojo. Eske. Gure ustez, burru tipo izugarri bat, trunks, eta amazaztia. Burru tai. Osa, aukiko ezakezu auzoko herrikoa. Bai. Kalimotxo batzuekin. Fijo. Volviendo al Sara, cámara aquí para que se ¿Verdad? Igual es igual galdetu. Bueno, honek ez daka... Anemia. Es que, o sea, Barba Negrako tripulazioko baso-shot, o sea, realmente... Lo veo. Izan daiteke nire osaba, Osea, bai. Bai, gainera, Euskal Piratak ere presentazioa. Fizikoa da, txikitero maxi. Guan pixen Euskal Eta, dauka, haitiko belarre... Ardoa, egun osoa... Bai. O sea, que hoy, Oda, inspiratu zan, A ver, Damendi. A ver, Dragón más ese digo baero, hace organización de mercado de San Lozano. No arrancatu? Jantza. A ver, Hilda dagoelako. Sería que la zeta ikusi dut. horrekin nahiko da kastua. Bai. Jantzen izan da gertatzen zaio. No da kantxa, bakatu. Bera bakarrik zer nahi dago. Borga, da, guai, ezin esan den, gajera se puede decir hoy día. Voldemort. Orduko, bueno, eta hain ja, beste adibide batez oinarrituta, Koxikameko Riotsu, ere oso euskaldunak ditzak. Riotsu. Nola? Peio artez egin No he oído lo que ha dicho. Tankitsi Riotsu. Letra mesedes? No lo idazten zaio. Tenkichi. Aha, bai. Tenkichi. Hau. Hombre, hombre. Arrantzalea, obvio. De hecho, dale que he hecho ya. Bien por eso. Bai. Oye, mira, se me que... Barkatu, oza, hau da totalmente out of topic, baina lehen geratiz dudarekin. Zergatik da inkomplikatua egia hauskatzea? Nire ez dut ulertu ondo. Joder, claro. Ja. A ver, esan, baina hitz bat jarri. Hitz bat esan. Zaila. Esan zakila. Zakila. Baina, ez dut ulertzen. Txarto esan da zaila esatea. Zaila, zakila, galleta, Sevilla, apirila, Euskaltzendiak biorako txarto dagoela hori esan da. Por supuesto. Ez que zuk esaten dezunena, mundu erdiak esaten duna Y bat da. Zaila. Buah, ¿qué tal que te no Es muy gracioso eso, o sea, hay que creer en términos de, o sea, doblar, o sea, grabación para decir eta correcto, de arriba. O sea, que los calen, la única de ellos es saben. O sea, está aquí. Como la explicativa, bueno. No, es que hay Unai, mesedez, esan egi ondo eta gero gehiago gaiti. Aldenak ez gaiti eta gero ondo. Bai. Zaila. No. es que benetan ez gara desberdintasunik. O sea, ia da. Zaila. L-a mini... L-a... Zaila. Gallo, gallina, pollo. Hau paiga, Zorionez, gu oso kontra gara eta hon, gabetuko dugu. Libreko bezala probistatzen,
bizkaitarrak izan da, oza, ez daukago el pas de... Zetak eta eseak, gure dugun bezala azkatzea. Baina, lehen, por cierto, lehen zabaldu dugun meloi bat da, nire ustez bizkaitarrok hobeto entonatzen ditugu gauza. Paretu. En plan rollo... Bueno, gauza galdetzen de... Zelan zauden? Hobeto entonatzea da. Hobeto entonatzen dugu? Zelan zaude, Horrek exageratu dut, baina lehen zeo zer egin dut jatetxean, kemak egun super bien. Eta esan dut, joder, ze ondo entonatzen dugu bizkaita. Aupai. Vale, Josu. Ez dago zergatik. Bueno, urreno galdera. Galdera gehiago, galdera asko ditugu. Asko, lindo, no? Pillo bat, eta gainera, guztia gordeta, ondo jarrita, eta dakizu diren galderak. Improvisatzen da. Galderak ziren pizkat, Egia da. Hemen, adikabeko norbait dago, uste dut ez da? pizkat hard moment. Hau bakarrik gaueko marretatik aurrera emititu daiteke telebista. Barakizu dago arau bat, ezin direla gauza... Interneteko araua. No, telebistan ezin dira esan gauza rollo... Zakilla. Umeek hori ikusten badute, eskadarita. Horrenik gaueko marretatik aurrera, arau dako muy frik esango dudana. Baina, en la resistencia. Da un momento bat, atratzen da como un señor de la niños a la cama. Claro, eta momento horretik aurrera, hasi aldira esaten la pregunta de ¿cuántas follado último mes? Hori egiten zuten hemen Sálvame, Zagatik uste zenute Sálvame limón eta Sálvame naranja. Osa ditazaba, Josu, osa ditazaba. Batzen Sálvame umentzat eta besta zen para las marujas. Zenbat Sálvame Kids. Guaren odele zen Sálvame limón. Claro, eta baita beste arau batzuei buruz hitz egingo dugu. Arau oso konkretu bati buruz. Interneten dagoena, zuek ezagutzen dituzu ez interneteko arauak? Kamera egin gara horrendik. Ezagutzen duzu interneteko 34 garren araua? Hemen, ez dugu jarriko. Altzatu eskua Interneteko 34 garren araua ezagutzen duzuena. Eso salud. Ez dakitzen. Jendea kultura, no? A ver, 34 garrenko araua internetekoa da, zer existitzen badu, existitzen bada produktu, pertsonai edo frankizia baten produktu bat, bai pertsonaia, bai jokua, bai lokea, hori esan nahi du, zer momentu horretatik, en el segundo uno ya va a haber una versión pornográfica. Azaltzen oso da, baina guk ikusi dugu, guk ikusi dugu, existitzen da, badakigu, dagoela nintxo bat. Zegon ginen, trasteatzen, begiratzen, eta dago nintxo bat, hainbat pertsona hien artean, non, ez dago, ez da existitzen, No era conocedor de esto, no tengo nada que ver. Ayúdame. Non ez da existitzen horrelako bertzio, jozuk izan dut bezala, hot topic. A ber, hau da nahiko turbio, baina dau pertsonai oso famatu bat Euskal Herri mailan. Bai. Hori da, Spiderman. No. Dau pertsonai oso famatu bat dela azten dena, eta Rugitzo. Egon ginen bilatzen eta ez dau ezer plus 18 euskal kulturaren inguruan. Aupai euskal kultura! Euskal kultura! Hombre, ezitu dago izateke, euskal mitologiaren, argazki bereziak, argitzorenak, yo que sé, aletxerorenak, aletxerotako ari domingi, joder. A ver, Eta orduan gure nintza oso handia ikusi dugu existitzen dara. Eta, karo, gure ideia... Zer?
Noski, baita. Eta gure idea, atzean zan, ilustratzaile gara, eta konbentzitzera. Egin behar duzue da, Zerata badakizue, zer bat jende nahiko zuken ikusi da. Orduan, galdetzen dizuegu. Zuek ikusi nahiko zenukete hori? Ez bego prestatu, Ya muy triste, A ver, tú, argitxori, cero bromas, Durango pasokan aurkitu pasan urtean. Eta de hecho, grabatu. Eta kontatu zenion argitxori biluzik ikusi nahi duzula? Zer iritzi dauka, horren inguruan? Entzun, geuden Durango pasokako pasioetik paseatzen eta zuen argitxo oso arraro bat, umei txalokatzen da, ez, bostekoak moten. Bueno. Eta niri onzian bostekoak, Nik uste dut argitza egiten. Horrela, te lo juro, horrela zegoen. Guzti zeila da. Bai, ni argito ikusten leno beldurrezko pasilloa. Beldurrezko traído, no, por cierto. Otro, no, komendatzen dizuegu, pasten urtean hau nien beldurrezko pasilloa. Dago benetan pasio bat goian, dago oso ondo dauz aktoreak barruan, eta oso komendagarria. A ver, norbaitek prestatu du Spiderman-ek. PowerPoint bat prestatu ez? Zure augmentua. Bost bitxi direla. Apai. Gure Spiderman-entzat. Ai, please. Vale, berak prestatzen duen bitartean, sartu hau super interesgarria da benetan, Bueno, igual Eta ez dira sartu. Bueno, hurrengo arte eskerrik asko. Berak prestatzen duen... Boss Switch sorteatuko dira. Sartu! Ya mira. Ez duz esan Nintendo Switch vía, que ya estás pasado, tío. Que estás pasado. Vale, gaurkoan, egin dezakegu un roleplay de jurado de TCG. Ya, es que... Oso gutxi pensatu dugu. Esaten un joga. La célula eucariote, estos recuerdos de la Icastola, qué maravilla. Vale, batiendo micrófono. No, ez da la Yo nire izena. Apa, handetu izena. Urbildu mesedez gehiago micrófono ahora. Ahora. Musuka tu micrófono. Eso. Iminula, ongi etorri, non bizi diren Phineas eta Fer aurkezpenera. Bueno, Fernando eta Fernando, ni hola, gesto egiten. Vale, es que kamera jartzen ari egin, ez dut egin beste gauza. Orduan, galdera da. Galdatuko dugu Doofenshmirtzi, ezta? Doofenshmirtz, hola! Txapeldun, non bizi dira? Non bizi zeate? Eta esango dugu, Danville, gente. Baina, Doofenshmirtzi ez dakit jauza. No, pero ez daude transizioak. Bai, badago. A ver. Osa, de paseo, baino zu. Buskatu egin da. Bueno. Baina Kriston kodatzen du? Kriston kodatzen du? Danville arrasete da, eta frogak ditut. Bueno, hau arrasete da, baina... Lehenengo froga... Kokapen geografikoa. ¿Está? Danville, el área de los 3 estados de Nadelako honetan dugu. Baina galdera da, zer da el área de los 3 estados? Bueno, Euskal Mendiriaren arabera, hiru estatu eremua, 3 estatu ezberdin ugari dituen zonaldea deritzogu honi, ezta? Bueno, orduan, arrasate! Hau da! Hemen dago, Bizkaia, Gipuzkoa eta... Orduan, Zezate. Hau, hemen dago. Orduan, froga... Kaizkoña, zara etxostea. Izenak bera esaten du. Izenak bera. Bai. Arrasate, 3 estatuen... Herria. Hiri hori ez orduña. Hombre, a ver, es que Arrasate hau izango zan, igual, o... Zait, hombre, pues hemen igual hartu du baita Ibarra, o ez dakiz dagoen hemen. Micrófono, no sé. Bigarren froga! Se viene soltado ahora, marcame eskatzen eta horrez. Dirua!
Vale, vivo solo a ver ditugu, ez da hemen. Barkatu. Seriotasuna, barkatu. Guk ez du ikusi ez eltzere, osea, igual, boikitatuko digu programa guztia bentsa bertan, ez dakit zer gertatuko den. Orduan, vivo solo. A ver, beste. Non doztiak egate dutzen, bai dirua, zer diru asko behar da jenera ikuntzaiteko. Arlo guztitako material, bezene, gezi, burdina, zilarra, ardilatxa, artilea, denez, ahi behar dute hauek, bale, eta baita tresneia komplexua, behar da. Eta non hostiatik ateratzute, jozu, gainera oso gazteak dira, sentian bertan esatu eta bera zuen. Ikasleak zehatzen, non hostia egite duzu hauek, bueno, erantzuna, mutilok. Dirua, Mondragon hori kooperatibak ez da dirua ipintzen du. Gero, Mondragon unibertsitateak bat beka antolatzen eta horregatik dira ikasleak ez da beka dute eta, bueno, enzi beka bikain rural kutsakoa da, baina nola laboral kutsa da arrasatikoa, pues esan dugu. Laboral da? Zerbait zartai. Vale. Vale, galdera da. Ahora va a faltar. Lo he hecho en una madrugada. Baina, nondik atentzute beste dirula, zara, Mondragonekoen. Bai, Dios mío, baina zu. Israelgo estatuak. Argia! Hostia! Argia! Eguntariak argi esan zuen, ez da Mondragon gorkura zerak. Elkarlanean idela ez dakize Israel, bla bla bla, baina gura zerak, edo bi. Merzu? Mondragon berak esan zuen keba, gura bakia ez dakize. Denok jakingo dugun bezala, Finez Fermen asmakizunak, hola, astarna ikaz utzi gabe desagertu egiten ziren. Orduan, Mondragonek badaukaula ja, ez dakit nola esan, badakin nola egin, informazioa eskutatzeko, eta orduan, hau kontuzik irakurri behar da ez da datu hau. Bai, noski. Esaten nun, eski gainera esaten nun, barkatu. Esaten nun, eski norbait asomatzen bada justo bat foto. Norbait asomatzen bada. Bueno, kontestuarekin asko sobe, ez da, vamos. Bale, hau ez zuizteate. Egizan espero nun, ingar bezala barra egingo edo, eta egun nintzala gola, baina enzi ez, nahiko, bueno, barkatu behar zu baina. Ta hirugarren froga, evidentzia evidenteak. Lehen evidentzia evidentea, bideo bat da. Jo, bideo. Entzun. Itxen. Bueno, entxengo da. Opai. No. Itxen, guaken duko dut bestea, eta igoko dut volumena. Dios. Gora momotxoa. Vamos a publicitaria. ¿Estás cansado de tu coche? Yo. A ver, Isiru guztio. Alguien ez dauz duzun? Berriz ere, favorez? Argi eta garbi dio. Lanbidez arrasate. Ez berriz ere entzungo dugu, orain, jakin da zer esan duen. Nik primeran entzute. Ez da nizue. Guzti segila. Urrengo froga egitea Google Maps. Hau egia da, ez da Photoshop. Bueno, hau Nafarroa hiribidea, antxe, handao. Guzti segila, A ver, froga. Arrega. No, noski, hau. Eta azken froga evidentea. Adiskide kuadrilla baritzuka joien, elegante tipo jantziak. Hau nita dela joien, mil esker. Hau izan dena. Hau bagazate. Entzina, kolektibo inatzen aliago, eta bazotan itzen, pero oinatik zezekan ameste. Eta, bueno, urrengo itzaldia ja prestatzen nahi naiz, eta da Izarre eta Gogerra eta Laurogeiko hamarkadako esker abertzaleren arteko paralelismoak. Oso labur bildurik. Hau izango zen urtea. Soñar. Baina hau ja, datorren mangaboren ikusi beharko dugu, venga, hau bai! Roma. Tu, pues, ez dakitzen bat demora dugu, suposatzen dut gutxi. Amaitzen lan dako bineateko. Ez dakit, aldatzen egin Besteak eta bost dira.
Agura da. Beste, orduan, ez ditut beste galdera bat. Igual itxeako. Ura? Bai, Joder, vale, jo, que pena. Joder, nahi nuen beste galdera bat. Bueno, venga, gota, azkar. Toma, eskerrik asko. No, nahi nuen galdetu, porque etorri zi de repente burra, genuela pentsatu da beste galdera bat, lehen galdetu dugu ya ber, euskal anime eta mangen artea, ze pertsona uste duzuen euskaldunena dela, eta, orain, botatzen izuetoan harinari, lehenengo etortzen dizuna burura. Euskal, momentu historiko bat, animera pasatu beharko balitzateke, zein gustatuko litzaizueke ikustea? Rollo, Gernikako bombardaketa anime version. Edo Karlistadak en anime eta muy berserko hori. Orduan, pasako Karlistadetan, rollo hor harinarin. Amaiurgo defensa, ojo hor baita. Hau oso polemiko izan. Sabino Aranaren arteko historia. Político. Bai, Anime politikoa. Político, baina político de los cuales, hostia punta. Ze, hori dela gutxi, ezagutu nuen benetako bertsioa, eta oso Segunda Guerra Mundial a la base izango litzake, animea. Osea, hor oso gauza erotiko festiboa, eta, Mira, esango nuen Sabino, jaitxia bada. Esango nuen EITB apunta, baina eski EITB ez dugu kasurik egin Master que nada. EITB ez da gure azio kasurik egiten, hasi? Dibulitun Studios, bagian, animazioaren bat edo indezake, hemengo norbait eta zerbait bat. Beste ideiaren bat, hola, harinarin, eta egiten dugu itxiera. Gero horrek aldean gure dekote. Ez da igual momentu historikoa, baina nik uste dut, Lazkao Txikita Fernando Bezetaran dibujo animatuak kulto dibujoak dian, nik uste dut merezi dutela remake bat, versión anime. Nik uste, Eta manga, oa, eta guztia, vamos. Por favor, zulen. Ai, esan zen gauza Lazkar, etxe burritu zait eta nire ustez oso gehiago da, nik sortuko nuke animea, aunque sea pertsonaia bakarrik peio reparazuna. Oso gehiago da. Bai, ya esan da bat. Ia, peio repanda anime modun, bai, claro, esan metodik. También azkena. Ni nago bien artean, Karlistak edo Nafarroren konkista 1507 urtean. Karlistadak bat bi edo hiru. Irura. Ez que dago trilogia, Eta anime horiek proposatu dituena Evangelion tematikarekin. Karlistadak con Evas. No, la parte psicológica. Psicológica, sin becas, orduan. Euskal mitologia Evangelion modun. Vale, bueno, orain bai margarela bukatzen uste. Orain beste batzuk etorriko direlako ez dakit haien izena. Bai. Bai? Behiratuko dut. Vale. Ba, itxoin momentu bat gure Jurenek biratzen duen bitartean. Esan behar dut, nina huela flipatu, pasan urteak denuen, ez dakit hemen badaude 15 pertsona, pues pasan urteak baina 15 pertsona gehiago, que locura! Baita, pasatzen nazia, baina eskerrik asko guztioi Errepikatu dutenak, eskerrik asko futsa errepikatzagatik. Eskerrik asko etortzagatik, eskerrik asko entzutagatik, parreikaldi gurekin. Kontinua emateagatik. Guk euskal sortzaileak gara, euskal egin dugu, eta hainbat eduki sortu ditugu. Maketo irratia gara, maketo irratia jarraitu iguzue, daukagu zare asko. Baita ere Spidermaner eta Julio ensalada. Raja, gutxi barruza bai, hemen dikuzu. Bigarren da natengo dugun Hasta Publi. Jarri! Eta hori, mila esker eta urrengoa datorrena.
galdu Ruben Ibarzabal Japoniako historia binetetan. Agur! Eta gore! Eskerrik asko! Haupa hori. Haupa hori. Hoi beti.